Sinesgaitza dirudi, baina hala da, 2023 urtera arte Francisco Franco diktadorea Gipuzkoako semekutun izan da, baita Gipuzkoako Foru Aldundiko ohorezko presidente ere. Hori ordea, ez da bateragarria balio demokratikoekin eta oinarrizko eskubideen eta askatasunen defentsarekin. Hala azaldu du Eider Mendoza Gipuzkoako Foru Aldundiaren bozeramaileak eta iragarri du Aldundiak bertan behera utzi dituela 1929 eta 1975 urteen artean emandako ohorezko hainbat titulu. Bai, sinesgaitza dirudien arren 2023 urtera arte Francisco Franco diktadorea Gipuzkoako semekutuna izan da, baita Gipuzkoako Foru Aldundiko ohorezko presidente ere. Eider Mendoza Aldundiko bozeramaileak adierazi du hori ez dela batere bateragarria balio demokratikoekin eta oinarrizko eskubideen eta askatasunen defentsarekin. Ildo horretan adierazi du bertan bera utzi dituztela 1929 eta 1975 urteetan emandako hainbat ohorezko titulu altxamendu militarraren, diktaduraren eta gerraren gorazarrea egiten zutela argudiatu da. Arratsaldeon, aurrerago helduko diogu gai horri, lehenago baina baditugu jorratzeko bestelako gaiak. 2024ko martxoaren 8 jaieguna izatea proposatu du Idoia Mendiak, Eusko Jaurlaritzako lehendakariorde eta lan eta enpleguko sailburuak. Eusko Jaurlaritzak Gasteizen eginiko laneko ikuskaritzaren egitekoa ordainsari berdintasunean jardunaldiaren hasieran eman ditu adierazpenok lehendakariordeak eta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako lanegunak zehazteko ohiko prozedurari eutsiko dio proposamenak. Batzuek datuen aurka diote oraindik ez dagoela diskriminaziorik gure gizartean. Eta egia da, gure legeek duela 4 hamarkada baino gehiagotik debekatzen dutela. Baina badakigu halaber, nola erabiltzen diren legeen zuloak desberdintasun horri eusteko, hezkuntzan, etxeetan eta enpresetan ere. Horregaitik, tresna guztiak erabili behar ditugu legeak betetzen direla bermatzeko. Emakumeek gizonek egiten duten lanaren antzeko lanagatik gauza bera irabazteaz gain, batez ere gizonek betetzen dituzten eta hobeto ordaintzen diren enpleguak lortzeko oztoporik ez egoteko. Miren Etxebeste Elkarrekin Podemos, Ezker Anitza IU eta Aliantza Berde alderdiek osatutako koalizioaren Gipuzkoako aldun nagusi izateko hautagaia elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Etxebestek nabarmendu du ilusioz heldu diola aldun nagusi izateko erronkari eta Gipuzkoako desorekak konpontzeko helburua duela azpimarratu du. Goguakin sentitzen naiz. Eta gaina, zerikusi handia daka baita ere udal gobernu batean egondako esperientziatik udaletan ikusten dugu zein neurritan baldintzatzen gaituen gure bizitza eta gure aukerak eta gure gaitasunak ere bai aldunditik erabakitzen direnak, erartzen diren erabakiak. Eta orduan, ikusten da, nabari da, asko udal mailan ere bai, eta begibistakoa da, erresa da, gaina galdetuta beste udalerri guztiei. Zer nolako desoreka sortzen dene bai lurraldean diru emanaketaren bitartez eta baitare zergain bitartez eta aldundian, ez? Eta desoreka hori konpontzeko ere bai, nola ez, aldundira jo beharko da, Gipuzkoaren desoreka konpontzeko. Atzo gauean langile bat hil zen Gurutzetako ospitalean, eguerdian lan-istripu larri bat izan ostean. Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailak argitaratutako informazioaren arabera, 3 pasatxo objektu astun batek langilearen bularra jo zuen eta horregatik eraman zuten ospitalera. El Correo hedabideak adierazi duenaren arabera, istripuaren zergatiak ikertzen ari dira oraindik. Arrigorriagako Txako Industrialguneko Konformados FACME enpresan egiten zuen lan hildakoak eta bere lankideek 2 eguneko greba antolatu dute. Eta Araban Tubos Reunidos enpresan 2 langile zauritu dira lan-istripu batean, horietako bat egoera larrian dago. Tubos Reunidos enpresak Amurrion duen fabrikan, astelenean, 53 eta 58 urteko 2 langile zauritu ziren, goi tentsioko aparatuak zeuden eremu batean mantentzelanak egiten ari ziren. Ondorioz, langile bat oso larri zauritu zen eta haren ondoan zegoen beste behargin batek zauri arinagoak jasan zituen.
Aldiz, Euskara eta ikastolak mintzagai, 2023ko ibilaldiaren antolaketaren ardura Ondarroako Zubizahar herri ikastolari egokitu zaio eta maiatzaren 21ean hirugarrenez ospatuko da Bizkaiko ikastoleen jaia Ondarroan. Ibilaldia ez da egun bakarreko jaialdia, urte osoan garatu doan proiektua da eta horregatik gaurkoan 41. ibilaldiaren kanta eta bideoklipa aurkeztu dute Bilbon. 3 hilabete baino ez dira falta Bizkaiko ikastoleen jaialdia ospatzeko. Izan ere, kontuan izan behar dugu aurten hoi baino astebete arinago izango dela festa. Hau da, maiatzeko 3. igandean, maiatzaren 21ean, Ondarroan. Zeba, erronka sale amorratua naiz eta gustatzen zat orduan hori fusio horrek zela eskondu aldian elkarren artean. Eta bai esan da, elektronika pixka daka, bastante daka, baina adibidez estrofak askoz ere epiku hauak dira, askoz ere klasiku hauak, ez? Orduan mundu ezberdinak batzen ditut hemen. Beretan harritxu nintzun, zema jente etorri izan rodajea, zema jentek nahi ban parte hartu, jentin ez da horretxek, ez? Zelago gogoan oizei bialdize ospatzeko eta bideoklipin agertzeko bai, orduan ni horretxaz galditzenaz, oso berez. Eta otsailaren 25ean, larun batean egingo da 40 minutu rock badatoz lelopean, pandemiak eragindako etenaldiaren ostean, bueltan da 40 minutu rock euskal presoei, errefusiatuei eta ieslariei elkartasuna adierazteko jaialdia. 13 talde igoko dira Oholtzara Durangoko landako gunean. Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Sinesgaitza dirudi baina hala da 2023 urtera arte Francisco Franco diktadorea Gipuzkoako seme kutun izan da, baita Gipuzkoako Foru Aldundiko ohorezko presidente ere. Hori ordea ez da bateragarria balio demokratikoekin eta oinarrizko eskubideen eta askatasunen defentsarekin. Hala azaldu du Eider Mendoza Gipuzkoako Foru Aldundiaren bozeramaileak. Alde batetik, Frankori emandako probintziako seme kutxunaren titulua kentzea. 1989ko uztailaren 1 erabakiaren bidez onartu zuen Gipuzkoako Foru Aldundiak eta hori indargabe uzten du gaurko erabakiarekin. Eta bigarrena, Frankoren Aldundiko ohorezko presidente izendapena kentzea. Hauekin batera bestelako aintzatespen, ohore eta sariak ere kendu ditugu, baldin eta balio demokratikoekin batera ezinak baziren eta altxamendu militarra, gerra edo diktadura goratzea ekartzen baziren. Gainera, eskuin muturrarekin lotuta Donostiako udalak provokazio gisa arbuiatu du ostegunean egitekoa den ekitaldi fasista bat. Udane Arbeo. Joan den astean iragarri zuten biharko egunean ekitaldi fasista egingo zutela Donostiako askatasuna hiribidean dagoen Kantabriko klubean. Hain justu Jesus Longira poliziak sinatutako eta Ni olvido ni perdon liburu aurkeztu behar zuten SND argitaletxe falangistak plazaratutako liburu eta horren hitzaurrea Martin Sáenz de Inestrias neonaziak idatzi du.
EH Bilduk Donostiako udalera eraman du gaia eta bertan udalak onartu egin du ekitaldia arbuiatzeko adierazpena. PP alderdi izan da aurka bozkatu den bakarra. Hori hala, udaleko osoko bilkurak lehen puntuan onartu du ekitaldia provokaziotzat hartza eta arbuiatza, eta bigarren puntuan udalak berretsi du konpromiso irmoa duela memoria historikoarekin, antifasismoarekin, bake balioekin eta pertsona guztien giza eskubidekin. Hori hala, Kantabriko klubean aurkeztu hartzuten liburuaren aurkezpena bertan bera utzi dute, eta horren ordez Bilboko Ertzilla hotelean egingo dute biharko egunean. Testuinguru horretan jardun koordinakundeak hotelaren aurrean biltzeko deia egin du ekitaldia hasi, baina ordu laurden lehenago. Baina Donostiako ekitaldia, liburuaren aurkezpena, bertan behera gelditu den arren, ekitaldi fascista bat antolatu dute oraingo honetan alderdi ederren. Memoria historikoa atzari garela, beste lau kereila aurkeztu dituzte regimen frankistaren krimenengatik. Memoria demokratikoaren legeak nazioarteko itunak betetzera derrigortzen du eta auzitegiei eskatu diete kereilak aintzat hartzeko, diktadurako torturek eta krimenek ez dutelako preskribatu. Frankismoaren biktimek 30 agente baino gehiagoren aurkako lau kereila aurkeztu dituzte gizartearen aurkako krimenengatik. Hala jakinarazi du astearte honetan Argentinako kereilaren aldeko estatuko koordinakundeak Madrilen. Salatutako kasuak Montxo Reboirasen hilketa eta Vicenta Limaina, Maria edo Julio Pachecoren aurkako torturak dira. Kereila horien artean Maria Concepción edo Gilena dago, Iruñeko epaitegietan aurkeztutakoa. Maria Concepción edo gogorazi du torturak jasan zituela 1963ko ekainean. 19 urte zituelarik Iruñeko telefonikaren eraikinetik sindikatu baten eskuorriak jaurti eta banatu ondoren. Azaldu duenez, etxera itzuli zenean jendea zegoela ikusi zuen eta bat-batean bere burua eskaileretan bera erortzen ikusi zuen. Komisarian zegoela, irainak hasi eta hainbat polizien artean jipoitu zuten, burutik oinetara sabelarekin ankertuz. Bizi guztirako markatuta irten zen, umetokia eta maskuria lekuz aldatuta, hainbat orno deskolokatuta eta lesio kronikoak zituela. Ospitalean hilabete eman ondoren poliartrosia diagnostikatu zioten kolpeengatik. Pistola buru gainean jarri eta tiro egitearen mehatxu egiten zioten. Edo kasaldu duenez, emakume gisa ere erabili egin zuten. Biluzteko eta titiburuak erakusteko agindu zioten, haiek ukitu zitzaten salatu duenez. Espetxeetako baldintza txarrak ere gogoratu ditu. Naiz eta orain arte aurkeztutako kereiek ez zuten arrakastarik izan edo kereia aurkeztea erabaki du. Argitara ateratzeko eta hainbeste presok pairatutakoa ikertzeko beharrezkoa dela iritzita. Eta frankismo garaian errepresaliatutako emakume eta gizonei salatzeko eta bat egiteko deia egin die. Etxeko lehioetan ezarri. Luis Roncero eta Nart Zaranbarri ieslari ohiak Euskal Herrira itzuli dira etxerat elkarteak jakinarazi duenez. Roncero gasteiztarra da eta urtarrilean itzuli zen etxera, Aranbarri berriz Ondarroarra da. Ura Venezuelatik iritsi da eta atzo geratu zen aske Espainiako Auzitegi Nazionaletik pasatu ostean. Auzitegi horrek ebatzi du ez dagoela haren aurkako auzirik, etxeraten datuen arabera egun 18 erbesteratu eta 5 deportatu daude Euskal Herrira itzuli gabe. Eta Gasteizen ez aurrera ezatzera egon ondotik, Martxoak 3 elkarteak eta Memoria Garak bide eman diete biktimen oroimenezko zentroaren fundazioaren estatutuei. Elkarte memorialistek jakinarazi dute oniritzia eman diotela instituzioek urtarrilaren 26an bidalitako azken proposamenari eta horren bestez itxitzat jotzen dituztela memoria gunearen oinarriak ezartzeko abiatutako negoziazio prozesua. Martxoak 3 elkarteak oniritzia eman dio erakundeek urtarrilaren 26an bidalitako azken proposamenari eta horrekin itzitzat jotzen du memoriagunearen oinarriak ezartzeko abiatutako negoziazio prozesua. Astelehen honetan batzarrean onartu zuten proposamena eta Memoria Gara plataformak bat egin du erabakiarekin. Erabaki du eztabaidatzea eta bozkatzea
urtarrilaren 26an jasotako dokumentua izan ere, erakundeek dokumentu horri izaera definitiboa edo behin betiko eman zioten, eta horrela, onartuta, orain Martxoko Kirol Elkarteak eta Memoria Garak itxitzat jotzen dute negoziaketa fase hau, eta argi eta garbi esaten dute, orain ardura guztia dagoela erakundeen teilatuan, eta euren esku dagoela aurrera egitea prozesu honetan, beti ere adostutako akordioak errespetatuz. Memoriagunea abian jartzeko akordioak 3 oinarri edo baldintza izango ditu. Lehenik eta behin 2021eko hitzarmena martxan jartzea, edukiak eta sinatzeko gehienez 6 hilabete dituzte. Bigarrenik, helburuei dagokienez ikuspegi dinamikoagoa eta etengabe eguneratzen dena gehitzea eta maila guztietan egiaren, justiziaren, aitortzaren eta erreparazioaren eskubideak aldarrikatzea. Azkenik, martxoak 3ko biktima batek ez du fundazioaren ohorezko zuzendaritza kargurik beteko, baina horren ordez, lehendakari ordetza karguan izatea onetsi dute elkarteek. Bestalde, azken egunotan Espainiako gobernuak patronatuan sartzeko asmoa iragarri du. Aurrekontu orokorretan proiektuarentzako 600.000 euro bideratu ostean. Eusko Jaurlaritzak, Arabako Aldundiak eta Gasteizko udalak ziurtatu dutenez ez dute eskaera ofizialik jaso. Biktimen elkartea berriz erabaki horren aurka azaldu da. Gasteiztik mugitu gabe, Fernando Buesa, Arabako PSeko buruoi eta legebiltzarkidea eta Jorge Díaz, haren bizkartzainak gogoratu dituzte Eusko Legebiltzarreko talde parlamentario guztietako ordezkariek. Gasteizen egindako lore eskaintza batean izan da. Izan ere gaur, 23 urte bete dira etak bomba auto batekin hil zituenetik. Askatasunaren lorategian egindako ekitaldian izan dira besteak beste, EAJaren Euskadi Buru Batzarreko presidentea Andoni Ortuzar, EH Bilduko eledun Maialen Iriarte, PSeko idazkari nagusi Eneko Andueza eta EAEko PPko idazkari nagusi Laura Garrido, baita Eusko Legebiltzarreko presidente Bakartxo Tejeria eta Eusko Jaurlaritzako zenbait sailburu ere. Sin alma ir con alma ajena. Gai aldatuta soldata berdintasunaren aldeko nazioarteko eguna da gaurkoa eta horren arira soldata arrakala salatzeko eta sexuen arteko soldata berdintasun aldarrikatzeko protestak egin ditu Labek Bilbon eta Iruñean. Soldata berdintasunaren aldeko nazioarteko egunean, soldata arrakala salatzeko eta sexuen arteko soldata berdintasuna aldarrikatzeko protestak egin ditu Labek Bilbon eta Iruñean. Labek Iparegoa Fundazioarekin batera soldata arrakalari buruz egindako azterlanak hainbat datu argira atera zituen. Tartean gizonezkoek batez beste 23,5 gehiago irabazten dutela Hego Euskal Herrian emakumeek baino. Izan ere, Labek dio egun sexuaren araberako lan-banaketak eragiten duela soldata arrakala gehien bat, eta sektore feminizatutako eta maskulinizatutako hitzarmen kolektiboak alderatu ditu. Hala, lan hitzarmenik gabe jarruten duten 4 langiletik 3 emakumeak dira. Egoera horrela, sindikatuak eskatu du itunak berritzeko negoziazio kolektiboetan kontuan har dadila emakumeen diskriminazioa, baita lanpostuen balorazio feminista egin dadila ere. Era berean, sektoreetako soldatak parekatzeko konpromisoak hartzeko eskatu diete agintari politikoei. Baita, privatizatuta dauden sektore publikoko zerbitzuetan egoerari buelta emateko neurriak hartzeko ere. Inguruneari lotutako albisteekin jarraiki, Euskal Herriko 5 ibai birnaturalizatzeko proiektua bultzatu dute, Udane Arbeo. Europako funtse finantzatutako proiektuak Euskal Herriko 5 ibai birnaturalizatuko ditu, horien artean dira Oria ibaia, Errobi, Urdazuri, Bidasoa eta hemen atzean ikus dezakezuen Urumea ibaia. Horren bidez, horren asmoa da, egoera zailan dauden arrainen habitata hobetzea, besteak beste presak eraitziz eta aldapak eraikiz. Arrainek beraien bizizikloa behar den bezala osa dezaten. Gizakia sortutako oztopoak kendu nahi dira, presa horiek kendu nahi dira, esan bezala
aldapak eraikitzeko, eta horren kasu dugu Izokainen kasua, izan ere horiek atzerantz egin behar izaten dute ibaietan bizi zikloa osa dezaten. Hain justurola ibaian burutu dute proiektu hau eta ikus dezagun jarraian irudietan. Ipar Euskal Herrira begira, Seaskako 21 guraso langilek ekintza bat egin dute Bordeleko errektoretzan. Frantziako Hezkuntza Ministerioak hizkuntza gutxituekiko eta bereziki euskararekiko duen politika baztertzailea salatzeko. Aspertuak gira egoerarekin, anartean gazteak pasatu behar dute brebeta eta basua, onduko hilabeteetan ez dute erantzunik horik jasangaitza da, orain aski blokatzen dugu eta aski dutela eien lana egitea eta Parisetik Bordalera Baionara eien artean akomatu behar dugu erantzun bat. Mespritsua erakusten haukute, beraz, gure blokatzen ditugu eta ez dugu amor emanen. Haiek blokatzen dute, beraz guk, bai semurikoki blokatzen dugu, eta Bizanifo Anderearekin eta Bordaleko jendeekin ez dugu mintzatu nahi, guk nahi dugu erantzun bat basoari buruz, brebetari buruz, Parisetik. Eta espaliman dugu erantzunik, behujunago joanen gira, eta garruteriakin presgirela orain. Euskaraz, azterketak, Euskaraz. Auzoan bizi kostatua lortu du Gasteizen operatu berri duten etxegabearentzako. Asteburuan larrialdeko ebakuntza egin diote eta astearte honetan alta jaso du. Sareak salatu zuen Gasteizko udalak ez ziola inolako etxebizitza aukerarik eman. Momentuz, astebeteko ostatua lortu dute eta asmoa da udal bulegoetara bueltatzea egonaldia luzatzeko. Gaur arratsaldeko 7:00 elkarretaratzea egingo dute Gasteizen gizona kalean gera ez dadin. Asteburuan larrialdiko ebakuntza egin zioten kale egoeran bizi den gizonari eta otsailaren 14an alta jaso zuen. Alabaina udalak ez zion etxe bizitzarik eskaini ezta ebakuntza ostean osatu ahal izateko espaziorik ere. Sareak gaineratu zuenez gizonak oinarrizko elikadura eta beharrezko medikamentuak ezin ditu lortu. Hala ere, medikuak 6 asteko erabateko atsedena egiteko agindu dio, eta medikuaren txostenari eta auzokideek martxan jarritako dinamikari esker astebeteko ostatua lortu du gizonak. Dena den medikuaren arabera 6 asteko atsedena behar du. Horregatik auzoan bizi sareak iragarri duenez hilaren 23an udalbulegoetara itzuliko da eta egonaldia luzatzea eskatuko du. Bestalde aldarrikatu du negu gorriko temperaturekin udalak neguan ostatu emateko bitarteko martxan jarri gabe jarraitzen duela, eta horrek egoera okertzen du. Izan ere azaldu duenez, asko dira baliabide hauek ez zabaltzearen ondorioz kalean bizitzera behartuta daudenak. Beraz, auzoan bizi sareak gogor kritikatu du administrazioaren jarrera eta gogora ekarri du duela gutxi Bilbon gertatu zen tragedia.
Eta Nafarroan inauterietako azken txampan kolorez bete dira lantzeko karrikak inauterietan. Txatxoek lanzko kaleak hartu dituzte, Mielotxin, Ziripot, Zaldiko eta Arotzekin batera. Ikus dezagun. Eta Bizkaian 2023ko ibilaldiaren antolaketaren ardura Ondarroako Zubizahar herri ikastolari egokitu zaio. Hala, maiatzaren 21ean 3. ospatuko da Bizkaiko ikastolen jaia Ondarroan. 2023ko ibilaldiak badu jada kanta eta bideoklipa. Hiru hilabete baino ez dira falta, Bizkaiko ikastolen jaialdia ospatzeko. Izan ere, kontuan izan behar dugu aurten, hoi baino astebete arinago izango dela festa. Hau da, maiatzeko 3. igandean, maiatzaren 21ean, Ondarroan. Zeba, erronka sale amorratua naiz, eta gustatzen zat orduan hori fusio horrek zela eskondu aldian elkarren artean. Eta bai esan da, elektronika pixka daka, bastante daka, baina adibidez estrofak askoz ere epiku hauak dira, askoz ere klasiku hauak, ez? Orduan mundu ezberdinak batzen ditut hemen. Beretan harritxu nintzun, zema jente etorri izan rodajea, zema jentek nahi ban parte hartu, jentin ez da borretxek ez, zelago gogoan oixe bialdize ospatzeko eta bideoklipin agertzeko bai, orduan ni horretxaz galditzenaz, oso bereziz izan da. Eta kiroletan Iker Irribarriak erretiroa hartuko du. Eskuineko belauneko minak ez dio uzten bete-betean aritzen eta horregatik erabaki du pilota uztea 26 urterekin. Ia 8 urtez profesionaletan aritu eta 3 txapelketa irabazi eta gero. Martxoaren 4 egingo diote Iker Irribarria pilotariari agurreko jaialdia Donostian. Belaunan espezialista eta mediku honenekin behin baino gehiotan egon naiz, tarte Mikel Sánchez, eta denen gomendioa argi izan da. Luzaron ere kirolana eta osasunei buruz hausnartuta gero, esan beharra nau, nire kirol ibilbide profesionala martxoaren 4 amaituko dela. Indarrean dagoen, kontratuek, bukauta. Bizitza hontan hartu behar izan dean erabaki gogorrenetakoa izan da, pilotera nintzen, naiz eta izango naiz, ez naiz, kantxatatik gehiagia aldenduko egizan. Kantxan bi aldetan oso maitate sentitu naiz, eta hori bai taldekide eta bai zalei esker izan da. Eta, hau zapore gozo batekin izango diet, danai agur. Eta informazio horrekin iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Gatiburen Aske Maite abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak, gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri, gero arte.